Ez, altzatu eskua mintza praktika programak zuen herrietan, edo zuen inguruan bali bada, altzatu eskua. Eta olako batean parte hartzen baduzue, altzatu biak. Bale, zuen txatzara. Eskerrik asko. Izan ere, behar dugu jendea olako programetan, bai? Bale, bueno, gu nortzu gara, bueno, praktikatu zerbitzua ekarri zerbitzu bada, sortu zen edo lama 2 urte, 12 urte, 2005an. Eta honetan ibiltzen gara, harreman sareak sortzen, ekintza plana sustatzen eta koordinatzen. Zer egiten dugu? Mintza praktika egitasmoak antolatzen ditugu, mintzalagun, berbalagun, guraso lagunak, transmisioa dago hemen, familia transmisioari begira guraso lagun programak antolatzen ditugu, gero transmisioa, hizkuntzaren transmisioa euskalkiak eta lantzeko bebai, eta horretaz aparte, egite ditugu ekintza osagarriak. Ekintza osagarriak zer dira, mintzalagun programetan antolatzen dira, taldeak eta egiten dira, baina gero taldeak elkar ezagutzeko eta herrian eta intzidentzia gehiago lortzeko, antolatzen ditugu ekintza osagarriak. Gero esplikatuko zen dut. Helburu nagusi ditu gureak, batetik helburu pertsonala da, bada jarraitasuna lantzea, euskaraz eroso ibiltzea, gustu azkenean aurrera pauso hori ematea. Hori aekarekin oso lotuta dago, guk klaseak ematen ditugu eta nahi dugu jendeak aliketa ginen ikastea, euskaltegian egotea ikastea delako peinazo bat, euskaltegian egotea egun 2 orduz arroio bat, nahi duzu aliketa ginen ikasi eta amaitu eta bada ospa egin, ematen du, ez dakit, berdu izan agur bat, baina euskara ikastea da peinazo bat, ikasi nahi duzu harin, danok egin nahi dugu harin, egin nahi dugu maraton bat harin, argaldu nahi dugu harin, presaka gabiz bizitzanetan. Euskara ikasteko ere behar dugu ditugun baliabide guztiak ondo optimizatu, ahalik eta denbora gutxien emateko euskaltegietan. Hori da gure helburua. Eta gero beste helburu kolektibo bat daukagu, eta da erabilako esparru berriak irabaztea, arnasgune funtzionalak dira mintza praktika egitasmoak, betitzen du arnasgune buruz, herriak, momentu batean 5 lagun, 10 lagun batzen badira euskaraz egiteko herri baten, momentu horretan arnasgune bat dago, euskaren arnasgune bat, lehen etzegoena, gu horretan ari gara. Hiztun aktibo gehiago irabazteko apostua egiten dugu, hori da, guk ez ditugu euskara ikasleak edo parte hartzaileak, nahi dugu pertsona horiek hiztun aktibo bilakatzea. Eta harreman sarea berriak sortzea. Askotan herri batzuetan ez dago harreman sarerik, euskarazko harreman sarerik jakin. Eta sortu behar dira, beste batzuetan indartu behar dira daudena. Hori dira gure bi helburu. Euskara praktikatu eta euskara bizi. Hasieran mintza praktika programen helburua bazan jendeari aukerak eskaintzea euskara ikasteko eta praktikatzeko. Baina guk gustatu ditugu helburu biak, azkenean hori da, norberaren euskara maila hobetzea, ikasprozesa eskartzea, normalizazio prozesuan eragile aktibo izatea, euskarazko harreman sareak sortzea eta eragile guneak irabaztea eta hezkuntza sentimendu eta motibazioa erabatzea. Programaren onuradunak, ondo dakizuenez, bi dira, bidelariak eta bidelagunak, izen bat jarri behar zitzaion kontuari eta ez dakit zeinek asmatu zuen, izen egokia da, bidea egiten duena eta laguntzen duena, txalo egin duzuenok, suposatzen dut danok izan bidelaguna zaretela, igual bat ibili da bidelari lehenago, euskara ikasi duelako, eta honetaz baliatu da. Uste dut badagoela baten bat hori. Badakizue programa hauetan erakunde asko gabiltza elkarlanean, tokiko administrazioa, euskara elkarteak, euskaltegiak, hizkuntza eskolak, guk eramat kudeatzen ditugun
Nafarroan ametan, 20 herritan gabiz, eta egoera soziolinguistikoa ezberdinetako herriak dira, bai. Arrakastarik handiena beharra dagoelako herri erdaldunetan izaten da, bai. Bilbo inguruan, hori kontutan hartu jende kopuru gehiena batzen dela Bilbo handian, eta bueno, hor errezagoa da, bai, arrakasta izatea. Herri euskaldunetan eta herri txikietan egiten dugu, zestoan antolatzen dugu, Usurbilen badago mintzalagun, edo Lekeition edo Ondarron badago eta Markinean, bai? Baina kopuru aldetik potentenak horiek dira, bai? Edo ezagunak, sartzen bazarete interneten, eta jartzen bazuen berbalagun, mintzalagun, ekintza gehienak horrek ikusiko dituzu, bai? Bueno, erabiltzaileak 10.000 lagunetik gora daude, basarik 2000 datuetan. Datu hauek ez dira bakarrik mintza taldeetan egitzen diren horiek. Hor dago antolatzen ditugun ekintzetan, mintzogrometan, taldeetan, tailerretan. Mintza taldeetan, pasaden urteko datuetan guk kudeatzen ditugunak, badakit beste elkartetan topagunarekin alderatutako datuetan gutxi gara bera 6.000 lagun inguru ibili zirela, 6.000, 8.000 azkenean batzuk sartu irten asko goten da, bai? Joera hau, igotzeko joera ematen ari da, baina ez hasieran bezala. Hasieran asko ziren, sortu ziren programak eta tutututa eskunde handiago zen. Nik uste jak estabilizatu egin dela azken urte hauetan, bai? Herria sortu dira, eta orduan hortik askunde handiagorik eta torreko taldetatik. Gero, profila, etikoa, andraskoa, neko 75, lotik 3 emakumezkoa. Baina leku guztietan, euskaltegietan gauza bera gertatzen da, nik ez dakit gizon honan gauden. Horietatik, lauetatik bat, bide laguna da, laguntzen duena, behar dana. Adina 40 urte, gure kasuan 40 urte da. Emakumea 40 urtekoa, gehienak bizkaitarrak dira, horko katzen dugu edo hirietan bizi direnak. Eta, pasaden urtean, 193 talde berrietan aritu zen, eza jende berria zen. Ikusten duzunez, sartu irten asko goten dabetan. Hau da, asteburunetako edo horreko asteburuko ekintza bat. Hau dira, mintzalagun taldeak edo berbalagun taldeak, mintzalagun, berbalagun, mintzakide, segun eta herria, aldatzen dela. Gero aldaerak daude, lehenengo aldaera da guraso-lagun. Guraso-lagun zergatik beharra dagoelako, daude pertsona batzuk euskara ikasten dauzenak edo ikasi dutenak eta praktikatu nahi dutenak edo beste lagun batzuk ezagutu dutenak eta justu gurasoak dira, guraso-lagun sortu genuen. Hasierako guraso-lagunetan umeak egoten ziren aparte, baina ez dauka logikarik. Orduan, egitetu ekintzak beraientzako, bai? Denetarik egiten da, tailerrak, asteburu pasak, eta hau da, Mairulego horretako basuloan, pasaden astean ibili ziren hori egin zuten nolako zango bat, eta kontzertu bat egin zen barruan. Gazteekin, gazteena da, hori da beste bat. Gazte lagun. Gazteekin egin behar dugu, egin dezatela eurek. Gazteak autonomoa dira. Kontua da, inoiz baino gazte euskaldun gehiago dago Euskal Herrian, eta jendeak egiten du. Kontua da igual eskalera konturatzen. Leku batzuetan, gainera, ematen du gazte horiek antolatuta daudenean, esaigula gehiago gustatzen. Horrek urtean, porrotzekin egon nintzenean hitz egiten honetaz. Herri horretan, gazteak antolatuta daude euskaraz egiten dute, baina zer,
gaztetxe batean daude, ez aio gustatzen administrazioari, eta, bueno, hori da, dan ezin dugu edo nahiko genuke moduan egiten badute, perfecto. Guk egiten duguna da, apur bat, funtzionatzen duten elkartekin batu gaztetzea, betu nire herrian azte berenetan dago Garagardo daztaketa gaztetzea. Bueno, perfecto. Joan behar da euren lokaletara eta eskaini gauzak, bai? Hau da, pasaden ostiraleko argazki bat Portugaleteko gazte mintzodromoa 300 lagun batu ziren. Bueno, publiko kautiboa da esango duzu, instituto horretan da, ja. Baina gero hortik jasotzen ditugu izenak, ematen digu informazioa, eta momentu batean gazte horiekin, edo talde batekin, entratu alba da zehose berrian, perfecto. Bueno, Portugalete poliki-polikiak dira, gozak atzeratzen. Etorri berriak. Hori beste bat, beste mito bat, etorri berriak. Bueno, etorri berria zer da. Senegaletik etorri dena edo Ortuiatik Siberiora joan da laguna. Biak integratu behar dira. Askotan jendeak aprobetzatzen du berbalagun, mintzalagun programa integratzeko. Osea, joan zaitezke zumba egitera, kirola egiteko. Baina jendeak zumba egiten du eta lagunak egiten ditu zumban. Ez dakizuek zumba egiten duzuen. Baina jendeak aprobetzatzen du, hau lagunak egiteko. Bueno, pues, etorri berri asko eta asko, etortzen dira gurera, ondarrura, dinamizatzilaren gana bieten dira, jo, eske txoan minbeitu, lagunduko nauzu ez dakit nora eta hau egitera eta eskenean apur bat, asistentzia soziale, bai, bueno, hori zen daiteke gure, bueno, eta da, gure lanetako bat. Normalean bikoteak izaten dira, Bueno, euskalkiak lantzeko, euskalkiak leku batzuetan, Bilbon, Portugaleten, jo, Bizkaiera ikasi behar du, bueno, sortu dira talde. Etxarri erana zen, euskalkiak lantzeko, edo aurrekoan, Urola kostan, jo, eske nesken artean ikagaltzen ari da, edo, bueno, horretarako ere formula honek balio du, txaportika programena balio du. Gero zaletasunen ingurukoak, bueno, sortzen dira olakoak. Nire grazkistan beti jartzen dut, txikiteokideak, eta justu kusutor ermukoten nikaria hor dagoela eta bere herrikoa dago. Txikiteokidea. Osea, kartzen dira txikiteo egiteko. Jendea batzen da, bueno, batzuk korrika egiteko, sukaldaritza, batzuk, masajeak egiteko. Gernikan egiten dute mundua konpotzeko tertulia. Zapatuetan batzen dira, berria erosten dute eta honintzan bitarekin batzen dira bertan mundua konpontzeko. Honintzan bitarekin batzen dira, bakazten dira bertan, hori bazabaluk, eta benetan. Desde luego, Kamsen rollo hauek Valentzian eta hola nibiltzen dira, bai? Aitzakia dira. Eta talde bakoitzak erabakitzen du zertarako, guk ez diogu inolako dinamikari jartzen. Nik hemen pista batzuk botatzen dizkizuet, eta gero zeuek, aprobetzatzen baitu zuen, perfecto. Txakurra paseatzeko, Portugaleten aurrekoan, egin dugu ikastaro bat, txakurra zelan ezituz, lan kontrolatu, udalari eskatu diogu laguntza hori egiteko, eta horrein batu gara, eta batzuk apur bat pro-agoak direnak, dira kirolaren inguru. Running taldeak, hipermartza taldeak, padel, pala, bueno. Orain, honi eman diogu, ikusi dugu honek badaukala entitate potente bat, eta ari gara kirola eta naturaren inguruan eskaintza bateratu bat egiten, batez ere aseguruen kontuagatik, eta apur bat hori kontrolatu behar da, zen jendea zira. Eske eskalada egingo dugu eta raptina, Entonces, hemen gero alde babesle batzuko eratzian, flipau gehiagi, eta gero guk honetan balenetan eskaintza bat, zeba urte dragagu udako eskaintza barruan ibiltaria egiten, barnetek ibiltaria, oinez eta bizikleta, zeba egunez Euskal Herrian barna, eta bueno, hautik tiratu dugu. Gero, harremanak eta harremanzeleak importanteak dira, eta taldeak autonomoak ez izateko, zaitzen gara batzen, ikastarri, itzaldi, bizita, ikuskizuni, bilbide, eta horretarako guk dokumentatzen ditugu ekintzak. Lehenengo gakoa da, gure ustez, ekintza horiek ez hartzea aditu bat hori egiteko. Hau da, ez da etorriko sukaldari bat ikastaro bat ematen, baizik eta
hor dauden parte-hartzaileen artean aukeratuko dugu, lehenko eta behin egiten dugu galdetegi bat ikustu dugu beraien zaletasuna zizuten eta zer emateko prest dauden eta horiekin egiten dugu. Batzuetan kontratazioak egiten ditugu, behar denean kontratatzen ditugu eta inkluso herri biltzen dira. Horrek laguntzen du alduntzeko jendea, bai? Alduntzen dute, ostia, orain ni naiz emalea, bai? Badakagu datu base bat, eta sortik dinamizatzaileek edaten dute, bai? Eta posiblea da, hori ikusten ari naiz Durangoko teknikari bat, muskizko lagun bat joatea Durangaldera autodefense ikastaro bat ematera, egin duten moduan, bai? Eta tipo hori berba laguna da. Euskal agendak ere egiten dira, eta horiek leku batzuetan oso potenta dira eta referente bilakatu dira, Euskararen referente. Ezkerraldean adibidez, hori oso potente dira. Mitxodromak antolatzen dira, gero eta gehiago antolatzen dira, eta gero eta aldera ezberdinekin. Eta geratik kanpo ere baditugu beste programa batzuk, apur bat, Bilbo, Iketea, eskolak bat dira, parte hartu nahi ez duen agolako programetan, ez daukera batzuk eskintzeko edo igual badago mintza praktika programa bat bertan, eta horrean indartzen dugu gure herrian dagoen eskaintza. Hau guzti hau egiteko, guretzatik prestakuntza oso importantea da, emaitza kuantitatiboak importantea dira, baina besteak gehiago, eta azken urte hauetan antolatu ditugu jardunaldi batzuk, praktikatu eta bizi jardunaldiak, aurten mugatu izan dugu, eta egin dugu barneko jardunaldi bat, egon gara 50 lagun dinamizatzailea gehienak, danak. Eta zergatik mugatu dugu, Euskal Herrian jardunalditik dagoelako eta danoko delako jarraiza honek. Eta oso gatza da, antolatzea jardunaldi bat, datak zapaldu gabe, jendeak ez dauka astirik liberatzeko, eta badakizu ez da. Orduan esan genuen bitu, grabatuko ditugu bideoak, igoko ditugu YouTubera, ikusi nahi dituenak, ikusiko ditu, eta egingo dugu beste formatu batean. Eta horten zurazki, egingo dugu, ez dugu horlakorik egingo, eta grabatuko ditugu interbentzioak, eta jarriko ditugu sarea. Baina, hor gure helburua da gogo eta egitearen inguruan, gure helburu sozialaren inguruan. Lortzen ari garena, noraino, aktibazioa noraino hartu den. Horretarako oso importantea dira ekipoak, guk 52 lagun gabiz honetan, 52 dinamizatzaile, batzuek daukate jardunaldi handia, beste batzuk gutxiago, saiatzen gara jendeak kontratatzen dugunean lan hori beste lan batzuekin osatzen. Minutu bat. Eta orduan eskaintzen diegu, haikan alba dago, esklaseak emateko eta. Eta bukatzeko erronka, bukatuko horrekin, hasierako klabe batzu, hasierako motivazioa ezagutu behar da eta jenderi erronkari hilgarriak planteatu behar zezkio. Gu duela 5 urte irakurri genuen danok, dinamizatzaile guztiok, irakurri genuen Carmela Ayestaren liburua, berarekin egin genuen lanketa berezi bat, etorri izan, eta plantatu genuen smart metodologia gurera ekarri behar genuela, hau da, jende hasten denean mintza praktika programa batean, bere helburua markatu behar ditu, eta gero urtean zehar nola egingo dugu, no? Bere horreko aurrera pausoa. Flipatu genuen gehiegi pasan urtean eta atera esan, igual APP bat egin behar. Horrela dakiz. Hor da, Koldo, nire lankidea, ideia hau, badakizu, 21 egun tabakoa usteko, 21 egun zuen hizkuntza ohitura aldatzeko, horretan ari gara. Eta gitzera aterako da. Horren finantzazioa behar dugu. Oso importante da, eta lau adibide jarriko dut oso lagur, identifikazioa, euskararekin bat egitea. Don Ibane Garazin izan nintzen mintza plazan, mintzodromo baten, eta topatu nintzen Baionako Maitenarekin. Nik sortan handia daukaz, adibide bat egin beste eta hitz egiten du jendarekin. Eta Baionako Maiteak esan ni mintza laguna naiz. Baina ikasla ez mintza laguna naiz. Horan identifikatu zuen bere burua. Eta nirekin zagoen lagunak, edorta kontratu zela, orain dela 10 urte hori ez zela existitzen Euskaldun osoa, Euskaldun berria, Euskaldun zaharra, baina mintza laguna berba zen existitzen, eta nola barruratu dugun, irabazi dugu zoaz. Roberto, Balmazedako Roberto, bere jai batzordera, herriko jai batzordera ditu zuten zen.
etor dadila Roberto elde berbalagun. Elde berbalagun beraientzat da pertsona klabe bat herrian. Badaki berbalaguna ez dela euskaldun bat, berbalaguna dela pertsona aktibo bat. Bai? Eta jendea mugitzen duela, eta herrian eragina duen pertsona dela. Kasu honetan, Roberto esen dinamizatzailea pertsona pasa, partei bat, orain dinamizatzailea da. Muskizko Sabi berbalaguna zen, masajeak ematen zituen, egun animatu zen, utzi zuen bere enpresa, eta montatu du, autonomoa da orain, montatu du enpresa bat, Oreka Bidea, Barakaldon, eta masajeak ematen ditu. Utzi dudana, eta esan zidan, bitu konturatu naiz, posiblea dudala, nire gustatzen zen lehena guztia eta beste batera dedikatzea. Oraindik ez dut diru askorik atera, baina pagatzen dut nire hipoteka, pagatzen dut. Eta hori lortu dugu, ahaldundu da euskararekin eta ekintza osagarrien bitartez. Hori da, bomba bat. Eta azkena, Santurtziko Mari Josenen kasua, 2007-2017 kasue. Hau guzti hau bideo ikusten duzu interneten, bai esan duzuen. Mari Josek euskaltegian zegoen, edo euskaltegian joan zen, parte hartuko du berbalagonen mitza praktika egingo dut eta arinduko du nire prozesua, hasi zen, lehenengo eta behin fieltro ikastaro batean, gero garagardoa egiten, berbalagunekin, animatu zen, kantua, tastakizer, utzi zuen katekesia ematen zuen, esan zuen eztabaida bat epaisarekin, esan zuen, euskara sartuko dugu, edo nik utziko du katekesia, utzi zuen katekesia, eraman zuen gitarra, eta hasi zen kantulagunen. Kantulagunen antolatu dute Santurtzi, Facebooka balen badakazu jarri kantulagun Santurtzi, eta ibiltzen dira herrian, hirian behin, kontzertuak egiten kalean, eskatzen dute dirua, egiten dut kantutegia pagatzeko. Autonomoak dira oso, nahi bali badituzue kontratatu, joan daitezke zuen herritara. Por cierto, bere zenarra Sokol basikoa da, Ramales de la Victoria ondoko herri batekoa, eta ematen du, orain, euskara klaseak Kantabrian udan, eta laguntzen dio jendeak euskara ikasten. Hasi zen, bigarren urratzean euskaltegian. 2007. Orduan, nik uste dut gakoa dela hori, bizipen positiboa sortu, albideratu, zuek balin badokazue, zuen herrian, balin badago berbalagunen bat, ikusi jendearen motivazioa zer egin alduen, eta apur bat eman berari egoak, berak aterako delako, izango delako, pertsona aktiboa, eta azkenean, ari gara, jende aktibatu behar dugula, hemen daukazue, jende pila bat horretarako. Nahi bali baduzue, informazio gehiago praktikatuko duzen, Google-en, praktikatu, bilatu, eta gero berbalagun, mitzalagun, eta gertuko gara, goiz pagara, ondokoa. Eta nahi bali baduzue informazio gehiago, utziko dugu olako eskurri bat, eta jazta.